Kaixo launak, hemen txenabil, aperitiboa hartu nahian, gaurko gonbiatu gerrizi txinatarra raro hauek eta ezin ditut harrapatu. Hemen traketza nabil. Joseba, hori ez dira txinatarra, horre batuta dira, orkestak zuzentzeko. A ber, eta nola erabiltzeitu gauek, ba? Han hartu, eta orkestak prest. Prest? Hau horrela hobeto, no? No diga, katxiz da, ama, nitxo txauekin. Bueno, launak, ikusiko zuen, ze ondo pasako deun, gaur artista utz badakau, eta oso aditua da musika arloan, eta nola ez, batutekin. Adi launak, saio, bikaina atorreta. Bueno, launak, hementxe gaude Ariz Labrador Tabilok, jauna, ongi etorri. Bueno, hortxe biligea txotxakin, zeatik ganbea, orkesta zuzendari da. Orkesta zuzendariz gain txistu jolia, ez da? Eta, bueno, gauza gehiago ere bai garatuko ditugu guain. Bueno, asteburuntan zerbait garrantzitsua da Osornotan, ez da? Bai, jaien barruan antolatu dugu kontzertu berezi bat. Kontzertu bereziaz, bueno, iten dugu Carmina Burana, izeneko abesti profano batzuen zera obra hori eskeniko dugu. Eta, bueno, nik zuzentzen dugu bi bandak, Zornotzako banda eta Areatzako banda bildu egingo duguz. Eta gainera, bueno, Bilboko koral elkartea betorriko da, korua, abestela. Orduen, kasi 200 pertsona egon gora, holtza gainean. Ona, ea tinglaua gaia izen aliatzen, aurrela jarraitu. Eta, bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, zo zerreiten dut, baina, bueno. Bueno, gaur ingo deuna da ikusiko zu txokolate eta kafiak inindako pastela, eta aldi berian, zertan ibliko zean, asteburu hontan, eta zema gauza iteitun. 27 urte aska, eta ni ikusten nien gidoia usten un 50 martzeskala. Gauza mordo bat iteitu, guantxe garatuko ditugu. Bueno, lagunak eta Aritz, garatuko izuet pausuz, zein godeun hemen dakaun osagai hau guztiakin, bale? Bueno, azteko eta behin, hemen dakauna, armendolak, galleta, azukre morenua, txokolate hautza, eta hemen dakau gurina. Honekin ingo deu galleta. Nola ingo deu? Armendolak ondo gorrituko ditugu, gorritu ostian txikitu ingo ditugu, galletakin batea txikitu goitugu, azukriak, bai txokolate hautza, eta gurina. Eta horrekin ingo deuna, horrela xehotzian, molden azpin jarriko deu, paetetan ebai pixkat, eta izangoa, tartaleta esateana. Tartaleta horrei, osagaia bota berrizkio gainean, eta ingo deu txokolate eta kafiana. Orduan, zutan jarriko deu, hemen dakaun esnia, brandilla, azukria, eta kafia. Bueno, lehendabizi hau urtuko deu, urtuta daunean kafetxua botako jau, eta kafia ja diluitu danean, ingo diuna da, baita ere bota, 3 gorringoak. 3 gorringo horiek, iaia zutatik kanpo botako eskio, lasai, eta baita ere txokolatia botako deu. Eta ondoren, ingo deuna da, esne gaina, guain, ozgailuan dakatela, bestela etzaigu arrotzen, udaran ozgailuan egon berduzea, berotzen bada esne gaina, gero astezea arrotzen, da hor koipia berotuitea eta ez du arrotzen. Orduan, ingo deuna da, gero, nasketa guztia, natillas batzuk bezala izango diala, txokolate eta kafiakin, hotza daudenian, esnia arrotuko deu, elkartuko ditugu, bertan jarriko deu, eta hoi ostutzen jarriko deu. Eta gero, apaintzeko, hemen dazkau, biruta txokolatenak eta txokolate hautza. Bale, eta hoi izango gaurko pastela. Eta lagungarri, edari bat ingo deu, baitale txokolate eta kafeduna. Hemen dakau esnia zutan jarriko deu, zutatik ateako deu, txokolatek urtuko ditugu bertan, eta hemen dakau kafia jainda. Gio zeingo deu, hau, makina batian sartuko deu, kafia gelakin, birrinduko deu ondo, beste nasketa sartuko jau esne txokolatekin, eta gero hori, edalontzi baten jarriko deu, kakao pixkatekin gainean, eta menta osto batekin. Ados? Earra. Venga, guain, hau esan da, lanian jarri bergaituk. Zemuz moldatzeiz gorringo zuringotati banatzen? Bueno. Moldatuko daiz? Ia estian hausten. Venga, hausten bada, ez da zer gertatzen. Tortilla ingo jau. Bueno, hemen txe, lago izut.
zuringo lahatzeko, Bai. eta hemen gorringotxuak, bale? Ederto. Eta nia izan bezala, hasiko naiz armendrak tostatzen. Bale, bueno, kontatu iguzu, hain gazte, daude, orkesta zuzendariak. Gutxi ongo dira hain gaztek, ez da? Bueno, ni hasi berria naiz, oraindik oantxe bertan bukatu ditute ikasketak musikenen. Zenbat kasu, 26 urte, 27 iteko. Ez daude inbeste orkesta zuzendari 27 urtekin, ez da? Bueno, gutxi, bai. Gutxi. Gutxi. Vale. Bueno, eta konta iguzu, zeiten dezu hor barillatxo lego, nola deitzen dira, batuta horiek? Batutak, Batutak, bai. ez da? Hori da. Batutak hartzen dituzunean, zer da zehazki adierazten dezuna musikieruei, alegia? Bai, ba, bueno. O musikero, ez dakit ondo esan deten, Musikariak, bai. Musikariak, bale, ba. Bai, klasikoa goa, ez? Bai, klasikoa Musikero goa. igual putxu errokero Hori da, bada. Vale. Bai, ba, guk egiten duguna da, bueno, oinarrizko gauza bat, ez? Enpresa, edozein enpresatan moduan, ez? Beti egon behar da, lider bat. Lidergoa eroaten dauen persona bat. Eta azkenean egiten duguna da, ba, bueno, izaera artistikoa edo ikuspuntu artistiko hori aman komun bat ezarri danontzat. Hori da importantena. Azkenean, kompositoriak itzi dozku partitura bat idatzita, baina partituratik musikara edo, badago, osea, egiteko, ez? Berregin behar da musika hori. Eta interpretatu behar da eta erabaki batzuk hartu behar dira. Eta horretarako, danontzat aman komunak izateko erabaki horiek, zuzendaria dago. Vale. Hori da ikuspuntu artistiko. Horregatik, gehien ikasten duguna gara, eta... Claro, gehien ikasketa gehienak zuek eki behar dituzu, ez da? Zuzendarik, orduan ez da enpresa arruntetan bezala. Askotan enpresa arruntetan, zuzendariak, igual ikasketa gutxien dazka. Pentsa, orkestari partiturak edizten zaizkiola gutxi gora bera, bi aste harinago, edo horrela. Eta zuzendariak, egian, ez dakit, hilabeteak edo urte bete harinago azten zea obra ikasten. Orduan, badaura bere denbora dara, adibidez, Carmina Burana hau egingo deuna, hoxe, partitura erosi nun aurreko udan. Urte bete harinago. Eta zu jutezea hor garatzen, eta bertan bandan jotzen duenak, 15 egun aurreago arte... Bueno, gure kasu honez, banda gauek amaterra dira, orduan herriko banda bat da, azkenean. Eta kasu honetan, 2 hilabeteko... 2 hilabete, ja, ensaiatzen ibilizatzen, baina zu ja jakin behar dezu buru belarri zer da, nola, ez da? Hori da. Ados. Nola markatuko dezun, ze gesto, hori dena. Eta gesto bakoitzak beti berdina nahi du esan? Ba, haukau kode bat, baina kode hori ez dago... A ber, batzutan esate dute, irakasle ezberdinak edo historikoa dianak, ez dakit Txelebidake edo Toscanini, eta horrelako historikoak, zuzendari historikoak izan dianak, eskola bat sortu dutela, eta gesto ezberdinak edo, nolabait sistematizatzen. Baina nik uste oso askoz ere erresagoa eta simpleagoa dela. Nik uste. Osea, edo zer gauza, nik horrela egiten baizut, zerbait, azuk soinua ere, eta egiten baldin baizut suabea da, oso zerrez. Orduan oso intuitiboa da nik uste. De hecho, bandan hori oso ohikoa da, osea, bandakoak ez dira profesionalak, eta ulertze dute. Eta adibidez, bi bandak elkartu dituzula eta asteburuntan zornotzan egin behar zuen historia egiteko, ja elkartu dituzu? Ja, ez, pentsatzen de bai ez, bihar dakau hemen asteburuntan da historia, eta ez dakit... Bai, eta asteburu honetarako, pare bat ensaio egin dutuguz aste honetan. Eta danak txukun utzi ditu, ja lasaitu dituk danak? Bueno, gentia nervioso da. Edo. Gentia nervioso da. Gentia nervioso da. Proiektu zaila da, eta bai. Vale. Eta, zezan behar nizun, zu adibidez, hor 200 pertsona zuzentzia, ez dik erresa izan behar, ez da? Ez lehenengo aldia da. Lehenengo aldia aldek, nik atxila bat, txitxarek nola dazkak hor barruan. Ondo zaude. Bai, Fres, ondo dek. Zuzendaria ikusten badeu ez da, hola pres, orduan ja guriak indu. Vale, orduan pres zaude asteburuntako, eta 200 horiei adibidez, zu banda batea jute zenean, da bestea jute zenean, antzeko, adibidez, bai, zuzendari berdinak antzekotasunak eukiko ditu bai alde baten da bestian, ez da? Bai, claro. Berdina hainbar dugu bietan, de hecho, bakoitzak, ensaio eguna desberdina daukagu orokorrian, ez? Zornotzan larun batetan ensaiatzen dut, eta igandetan areatzen. Orduan, bueno. Bai, bi ensaio aparteak egin duguz, ez? Gero bateratu dugu, baina hasiera baten aparte egin duguz. Eta, evidentemente, bietan gauza bardina erakusten, bestela. Eta berez, ze banda zuzentzen duzu? Bi horiek zuzentzen dituzu? Bai, bandak bai, Zornotzakoa eta areatzako. Gero orkesta bat... Kontrolauta dazkazu orduan, ez da? Kontrolauta dazkazu, bale. Nere
kumeak dira. Zure kumeak dira. Kume artistikoa. Ondo. Eta, ze urtetako jendia dago bandan hor? Jende gaztia dago, jende heldua dago, danetikan... Bai, bueno, desberdina da bat eta beste, Zornotzakoa berezia da, niretzat, aparte nire herria dela, bertakoa naz, baina... Eta ik berreskuratutakoa, ez da? Hori esan barnon, oendala 5 urte berreskuratu gendun banda, orduan, gazte asko dago. Bueno, nire ingurukoak eta nire lagunak kideak izan ziena musika eskolanik anibilin nintzanean, eta lagun gehienak edo, gazteak. Baina, bueno, badaude baita ere jubilatuak, eta badaude nagusiak, eta badaude 50 eta 50 urtekoak, eta, bueno, denetarik biltzen gara, bai. Eta Aritz, ze gauza ona berreskuratu ezuna. Zenbat urte zijoan Zornotzako banda geldikan? 53 urte inguru. Zuk etzen un ezagutu. Zuk etzen un ezagutu, eta zu baino helduagoak ere. Eta nola izan zen berreskuratze prozesu hori? Ni hasi nintzen musikenen olako lan bat egiten, musikaren historiako asignatura horretan edo. Eta nik txistularien inguruan egin behar neban, eta garai hartan txistu ikasten nahi nintzen musikenen. Eta hori, hasi nintzen ikerketa egiten, eta Zornotzako txistularien inguruan gure nebanin, eta halako baten aurkitu nuen, banda zehola, jota. Igila ezekin, edez, osea, ja... Benekian, baina herriak bez ez dau jakin, 40 urteren ostean bebe, gaur egun... Gauzak astuten dira, claro, eta gaur egun jakitea, ikusten da igual programan, banda jotzen dau gaur, bai, eta zer da banda, batzuko haindikan... Bueno, hemen, guain sartu azukria, sartu baita ere kakaua, eta baita ere gurina. Eta hoi dena nazten juteko, guain ja nabazu mingainakin sartu, eta zanpatu hola gurine dena, ondo gelditzeko txintxili dena juntatuta, bale? Eta nire hori jungo naiz almendrola pikatzen, eta zuri pasatzen. Vale. Eta orduan, kiston ilusioa izan beharrik, ez da? Hau sortu, eta gaina, bueno, sortu ez, berreskuratu, baino zenbatekin hasi zinaten, eta guain noaino iritsi zean, ez da? Bai, gaina busgarren urte horren ari gehi ospatzen. Busgarren urte horrena. Bai, eta bueno, ospatu behar da. Horregatik egiten dugu kontzertu berezi hau. Eta, bueno, sortu gendunean 10 persona edo ginean bakarrik. Eta, de hecho, hori, 10 persona, eta goratzen denik nire danbolinaroan ebala kaja moduan, bombete txiki bat, bombo bezala. Aldan neurrin aurre ateatzen, ez da? Bakoitza beratrillak ekartzen zitun, eta gaur egun, entxegu lekal propio daukagu, gure perkusioakin, gure, bueno, desberdina, hasi da, eta evoluzionatu indu, eta horrek izan ilusio emangoik, ez da? Joen tu zen bazaudete ja bandan? Joen, WhatsApp taldian ja, 38 uste. 38 lagun ja. Bai. Vale. Baina esan dezu, 200 lagun, baino gehiago bilduko zeatela, azte buru hontan, ez da? Orduan beste bandan ze dago, jende mordo bat edo... Bueno, korua da gehiena. Korua, bai. Zornotzako koro bat eta Bilboko koralek arteko... Vale. Osa, bandakoak eta korokoak, danak elkartu ditu. Vale. A tope. Eta, zehazki, Zornotzan izango da, baina nun izango da? Oso galdera ona. Zubiondo plazan izango da, baina Zubiondo plaza igual jenteantzat arrotza da, baina kuriosa da bakizu zer dan Zubiondo plaza? Txosnagunea. Vale, nix. Zubilan onduan egon gozala, Zubilan onduan, no? Txosnagunean, Carmina Burana klasikoa, baina Txosnagunea. Zaitik ez. Gaur egun, zer gauza ikusi alda. Kontestutik atara behar da batzutan musika. Dudi gabe. Nola ziak hori? Hau gorra dago, Gorra hon behar du, Zatik hemen zanpatu behar du, eta gorputza hartu behar du horrek. Arduen badua. Guain, hau botako jo, eta nik gehatzen zaiten da, azkenengo almendran golpia ematia. Bale? Orduan, emango joten beste golpia, horrea sartuko deu, eta gero jungo gea molde eta betetzen. Baina lehendabizi jungo gea, erreportai bat ikustea, bale? Ederto. Eta gaur, gozogintzakin gaude, eta jungo gea Lulaz bakerira, eta ikusiko zuen, zerbait oso modan dauna ingo igua. Guazen ikustea eta ikastea. Erresa da eta kuriosua. Aupa Joseba, Laura eta Jon gara, eta Barakaldora etorri zara Lulaz Bakeri ezagutzera. Ongi etorria. Lulaz Bakeri Lauran proiektu da, 2014 zabalduin ban, eta beste arlo batatik zetorren, baina buruatu zitzaion bere artederrako ikasketak eta gozogintza ustartzie, eta horregatik denda hau zabaltzea erabaki zuen. Lauraren amuma, sukalari profesionala zan, eta hortik datorkio gozogintzari maitasuna.
Lulas Bakerin gozogintza kreatiboa egiten da, gozogintza osasuntsua, eta gaur egungo tendentzia osasuntzu hori bete beharrak lortzeko gozogintza veganoa, gluten gabekoa, azukerik gabekoa, hortik joaten da Lulas Bakerin hildoa. Lulas Bakeriren berezitasuna gozogintza pertsonalizatua da, adibidez, tarta pertsonalizatuak, jatetxetarako gozogintza, cupcakeak, eta hainbat ekeitalietarako egiten ditu bere produktuak. Adibidez, eskontxetarako, enpresen ekitalietarako, eta abar. Eta hemen gozogintzaz gain ere tailerrak emoten dira. Reposteria amerikani buruzko tailerrak, taldeentzarako tailerrak, umeentzarako tailerrak, eta abar. Eta orain, Lulas Bakeriren historia ezagutzu ondoren, Obradora pasatuko gara errezete bat egitera. Eta hemen gaude berriro, Laura eta neu, krukiak aurkezteko. Krukiak gaieten eta kruasan arteko nasketa bada eta gaur egun modan jarri den produktu bada. Hasteko kruasana egingo dugu. Masa bat prestatu dugu, forma emango diogu, eta ondoren labean sartuko dugu. Krukia modan jarri den produktu bada, Parisitik dator eta laubarrena da. Eta sare sozialetan gero eta fama gehiago hartzen doa. Eta orain, kukia egingo dugu. Eta horretarako masa bat prestatuko dugu. Lehen da bizi gurine azukeri egaz naztuko dugu, ondoren arrautzak botako ditugu, gero irine bikarbonato agaz, eta azkenik txokolatie. Eta Lauraren produktu izarrak gurinen krosana dire, gaztatartie, eta produktu veganoak. Gaieten masa egin ondoren, bolatxo batzuk egingo ditugu, bolatxo horiek krosana behin zabaldute, krosan barruen sartuko dugu lamina finek eginez. Kanpotik geruza fin bat jarriko diogu, eta ondoren laberagoaz. Bueno, bai, Joseba, hemen dekozuz gure krukiak eta bakizu nun gauzen. Lulas Bakeri Barakaldon. Agur, agur! Aupa bikote eta aupa indezuen gozogintza hori, ze gauza, ona kruasan eharra gaieta ona, hoi bilak elkartuta, aia, ezin hobia. Eta zenba gauza egiten zuen goxuak, eharrak, eta ni esatetena gozogia izan da, egun berezitako dia gauza bieke lagunak, ez dia egunero jateko, baina noiz behinka jani biherria, ezta? Goxatzeko bizitza. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gu hemen jarraituko dugu, behitu. Hemen esan dizuen, natillaztxo batzukin berritugula, honea bota dugu esnea azukre, brandilla, geho, botaiot justo, botaiot kafia, eta behitu ze itxurakin gelditu dan, Behitu nola da hau, itxura eharrakin, baina utziet hemen pixkat epeltzen, zergatikan, txokolatia berogi da honian botatzen badeu, urtuko da, baina propiedadiak asko galtzeitu. 50 gradutik, 40 gradu bitartean oso ondo urtutzea eta bere propiedadeana mantentzitu bestela, usaiak eta historiak galdu iteitu. Eta propiedadiak ebai, garrantzitsua. Ingoetena da, oain, txokolatia bota, urtutzen jarri lasai-lasai, itxalduta da kasua, Eta, hau, urtutze zaitenean, gorringo botako iskilot, eta bestalde batetik esne gaina arrotzen hasiko naiz, eta gero elkartu ingoitu. Horregatire bai, komeni zaigu pixkat, epeltzen jutia, nasketa. Ikustetenean, pixkat epelegila balin badao, horrea bota baino lehenu, itxoin ingo deu, eta utzi ingo deu epeltzen. Eta hemen txe, aritzek, ingo una da, nasketa prestatu du, gaieta iteko, ingo zuna da, bertara bota, zanpatzen jun behian, eskuekin lasai asko, Behertan jun, paeta pixkate bai jarriko jau, aldeun dana, eta hoi zure esku, eta hau nere esku. Hori da, paeta bai, iriste zaizuna, aldezun geniena hio, bale? Bale. Oso ondo. Eta hemen ikusi, nola dijoan txokolatia, guandikan horrela dakau, bere hongo basan guzti zurtuko zan, baino galdu iteu propiedade asko. Bale, hemen jungo naiz ni lasai-lasai, bueltak ematen, eta urtutzen danean, gorringo botako eskiot, eta berdin egingo deu. Eta esan dakua, gio esne gaina arrotzen hasiko naiz. Beitu, hau hemen txutzikoet, eta ja esne gaina arrotzen hasiko naiz. Bueno, esan dezu orkestan ibiltze zehala, eta bandane bai, ezta? Zuzendari biletan. Txetez berdintasun da orkesta batetikan, banda batea, aritz. Bueno, ezberdintasun nabariena da,
ze instrumentu dauzan, baten da bestian, ez? Vale. Banda baten, badaude haizezko instrumentuak eta perkusio instrumentuak, bai egurrezkoak, bai metalezkoak, ez? Osa, trompeta, tromboia, eta gero klarinetea, flautak, oboea, fagota, nolakoak. Eta gero, orkesta baten diferentziarik eta nagusiena da, sokak gauzela, sokasko instrumentuak, biolina, biolontxelua, viola, kontrabasua, arpa... Orduan, instrumentua nada historia, desberdintasun bakarra. Bai, bueno, gero agrupazio bakoitzak eukin dauen historia, ez, azkenean, desberdina dela. Banda askoz be modernoagoa da, esango dugu. Banda gaur egun ezagutzen moduan, ze haize eta perkusio ensembleak edo taldeak beti da nik egon dira, ez, oza, espalditik. Baina, bueno, esango dugu gaur egun ezagutzen dugun moduan, ez, berriagoa dela, eta orkestak beste evoluzio bat izan dula, eta... Kasu banda baten berriago dela eta pixka moderno hobeto sentitzezea, o pixka klasikoago danian hobeto, edo aldatzea gustatzen zaizu. Ba, eta ezberdinak. Azkenean, baita ere, hor ulertu behar da, orkestak adibidez amaterrak gutxi daude. Ba, ikasleenak, eta nik erabiz zuzentzen dut, Bilboko Koral Elkarteko konservatorioko orkesta, orduen gazteak gauzkat, eta, bueno, proiektua desberdina da. Eta bandan adibidez, baita ere, herriarekiko konpromesu bat dago, sozialagoa da, desberdina baina amaterrago da baita ere. Ahi ez oindala hilabete, eukinun aukera Euskadiko orkesta zuzentzeko. Baluarten Iruñan. Hori ja aukera aukitzea ez gutxi, ez da? Ez oso positibo esan hartu nun. Eta mozatea zuen asuntu da. Oso ondo, baina orkesta profesionala da, hori... Beste nivel, horregatik deitu je, Ariz, horregatik gan. Ia izelako profesionala de bai, hona. Eta, holako historita deitzen dira, nola izaten deka, deitzen di hori zuzentzeko, eta horre bai, ikastea, no? A tope. A tope, no? Jakin barrezu dena, buruz, instrumentu bakoitzak ze jotzen duen, dena, eta erabakiak hartzia. Eta zuk adibidez instrumentu hori danak kudeatzen dituzu, badakizu dominatzen dituzu? Arlo teknikoan bai, ezagutzen, ez jotzen. Baizik eta ezagutzen, bakoitzan aukerak zintzuk diran, posibilidadeak eta olakoak, ez? Bueno, eta hau guztia, txikitatikan ikasi ezu? Txikitatikan zenekin izango zinala orkesta zuzendari, o nola izan da zure ibilbidea? No, a ber, ni txikitan... Anekdota bat daukat kontatzeko. Bota. Zurekin gainera harreman aukingo duna. Txikitan, ni hasi nintzen musika munduan lehenengo dantzan, euskal dantzak egiten ditun, eta hartatik ezagutu nun txistu doinuak asko gustatzen zitzaizkidan, musika tradizionala, eta bar, eta horrekin hasi nintzen txistuan, sakontzen. Baina egia da, nire aitak lan egiten zuen hemenka, eta bere garaian Txinan eta egon zan. Eta zot txinoak ekartze zitun. Vale. Eta zot horraik, egun baten jarri nun nire teklatuak zeuzkan olako programa batzuk grabatutako doinu batzuk eta jartzen eta azten nintzen zuzentzen, txikitan. Baina hori jakin gabe, etorkizunean... Ze etorriko zan, hori izango zinean. De hecho, gero ikasketak jarraitu nituen eta, musika ikastea baztertu nun, printzipioz, eta biokimikan sartu nintzen. Gero utzi nun eta musikara dedikatzen naiz, baina... Baina uki zenun horreta, bukatu zenun beste ez zenun bukatu. Osa, hasi zinean, zantzen nun hau estaneria, musikara bueltatu behar naiz. Urte bete egin nun, nota nahiko desentekin bukatu, praktika batzuk lortu, eta esan nun, Keba, laborategi baten hemen, ezin. Baina orduan bukatu, aprobatu eta nota honakin. Bai. Vale. Eta orduan, baina zema denbora egon zinean laborategi baten lanian. Praktikak eta listo. 3 egun! 3 egun! Hau ez da nidea, sentitzen dut. Eta hortxe gelditu guan, eta ze ikasten jarri zinean. Txistuak sakontzen urtebete nintzen, bakarrik jotzen eta proba prestatzen, musikenerako, ze... Oso proba kompetitiboa dira. Adibidez, txistuan plaza bakarra dago urtero. Orduan, oso kompetitiboa dira. Eta gero, hortikan, saltu amateko, zuzendari izateko, zeik behar da barruan, ze gustatu behar zaizu, zatikan, bakizu, batzui gauza batu gustatzen zaizkio, bestia, baina zuzendari bat izateko, zer da behar dana? Behar da sakontasun musikal bat nik uste dut, hori seguro. Hau da, esperientzia asko, jakituri asko, eta, grina bintzat, ikasteko, sakontzeko, eta edo zein obra hartzen dozunean, gogotsu sartzeko hortan, Eta gero, zati oso garrantzitsua nik uste dut da, personen
kudeaketa. Bai, no? Lidergoa eta lakoak, ez? Batzutan garrantzi gutxi emate zaio, de hecho, anekdota bat daukat baita ere, lagun batek, egun baten esan zian, bera Barcelonakoa. Eta ari izan global governance edo lako gauza bat ikasten. Bakizu zer, daukagu asignatura bat ditzen dena lidergoa. Liderazgo, eta ez dakiz zer. Bai, eta jarri digute definizioa. Eta definizioa PowerPointean agertzen zitzaien, orkesta zuzendabai baten irudia. Eta nijo, ze ironia, zuei jartzen dizutela simbolo bezala, zuzendari baten irudia lidergo bezala, eta gero guk ez daukagula, ez digute horren inguruan hitz egiten ere. Hain beharrezko da nik uste? Bueno, launa, ni hemen txaina ikuste zue, aurrena eskumuturra, gero zorbalda, eta gero gorpuz guztia, eta eskuz aldau gero noiz behinka. Eta atzamarra, Eta atzamarra, bai, hau bai da gorputza hartzen, Eta hola utziko dugu, Eto aritz, ez dugu utziko guztiz arrotuta. Semi montatua, dio testura xamurrago eukitzeko. Bestela, izegilegi hartzeu eta askotan eroitzeko arriskua dago. Eta hemen ningo deuna da, hau dena ondo nasteko, pixkat honea bota, nastu, dena honea bota, eta berri honea, ikusiko zue. Ningo dena, pixka bota hola, vale? Zeatika, bestela geho, moztuitea, eta honin behar duna da, koloria dena berdina geldiu. Pixka botako dugu horrela, eta hor du, guain, honek, txokolatiak ala, behitu, ja, ze kolore polita hartu duen, danian, guain, ingoetena da, berta bota, pixkat, horrela xe, hau dena ondo harrapatu, eta guain dena berriro horrea, eta ja moldia listoakak, ez da? Ezin hobe dakak. Bikain, erabiliko jatenak, bitu, mingaina hau, dena ondo aprobetsatzeko. Botako ja guain, dena honea, eta guain hori nastu, eta listo. Askotan, guztiz arrotuta baldin bakau esne gaina, astegea nasketa huiten, astegea berriro bariakin ematen, eta moztu itezaigu esne gaina. Orduan, zebi montatu hobeto da, xamurro gelditzeko, eta ez moztutzeko, bi gauzen gatikan. Bueno, eta aritz, zen muzko errelazioa dagoain gazteek musika klasikoakin? Galdera latza, Galdera latza alda. Bai. Bueno, bai da, horra aldaketa bat gertatu berdala, ez? Nik uste dut musika klasikoa, eski klasiko esatea bai, guri jaku gustatzen. Porque klasikoa guretzat da klasizismokoa. Hori da, 18. mendekoa. Bai. Musika asko evoluzionatu du, eta klasikoa zer da, orkesta musika? Bueno, nik uste dut orkesta musika da, nahiago dut horrela esatea, klasikoa baino. Eta aukera bat emon barriako, eta repertorio guztia ez da bardina, eta, ez? Zuzinera zoazenean be, pelikula guztiak ez dira bardinak. Bardina, eta adibidez, opera mundua, nire asko gustatzen jata, adibidez. Eta, opera bat, adibidez, niretzat da, kriston, da, antzerki musikal bat ikusten moduan, oso aproposa, vamos. Bai. Eta orduan, esaten dizun bezala, ez da? Batzutan niten da zailkatu eta era bateak hartzea, eta gero jakin behar da, ez dela dena horrela, ez da? Bakoitzak mundua da. Hau ikusi zuen nola gelditu da, horrela sartuko dugu ozgailua, ostukoa, eta ja pastela indakau. Eta soberan dakauna, hemen txeutziko dut, eta gero, haue bai, aldeu hemen gainan frutu gorri batzuk bota edo zer gauza, eta egun dugu musa prestatu dugu, txokolate eta kafe duna. Osa, keba dakau, bi errezeta prestatuta. Vale, hau listo, eta hoi ere listo. Eta orduan, ez jakintasuna handia dao, ez dakit esan musika klasikoan inguruan, no? Ez guantxe hor ja dudakin lagadiazu. Bueno, ez jakintasuna, bitu, bi gauza esango zudaz. Ez jakintasuna, edo, ez tala ezagutzen, esango dut, ez? Sektore hori, edo musika, bueno, orkesta musika hori, edo musika eszenikoa, edo dana dalakoa, ez? Bakoitzak genero desberdinak dago zeta hori. Baina gero bestalde batetik, bai gure dut esan, ez dala jakin behar entzutera joateko eta disfrutatzeko. Batzuk ezaten da, goxatu belarrik aberaztu, eta listo, ez da? Hori da, batzutan ez da behar. Eta, de hecho, opera batera zoaz askutan, eta entzutera, baina ikustera, gozatzera, eta desberdina da, eta musikarekin bardina gertatzen da. Ez dakit, ez da bardina Mozarten musika entzutera joatea, edo Stravinskirena, guztiz desberdina dira, eta ziur asko, bakoitzari gogo desberdinak sortuko jako zela. Eta segun zeunetan, segun zenekin, eta gaina goxatzeko ni adibidez musika hona danean, ni ez nahi, bakarrik guztiz eta hogeio, ne guztiz ez, segun segiro nago, segun zela honekin zauden, nun zauden, zego segartze izu eta, gorputzak ondo ematen bau, aurrea. Eta musika klasikoa, txosnagunean. Txosnagunean. Hori. Eldu joko ni. Bueno, lagunak, hemen gaude,
indeu oinarri handiena, hau hotzian sartu behar dugu gogortzeko, geho, etorriko geha hemen edari berezi hau itea, eta dena bidereuta dakaunez, erreportai bat ikustea jungo geha. Trike, Coffee Roasters, eta ikusiko zuen, kafe desberdinak erakutziko izkigue, usaitzen, ikasten, eta goxatzen. Kaixo guztioi, Ainhoa Ianguren naz, ongi etorri Gasteizera, Try Coffee Roastersera, gaur gure proiektua azalduko dizuet eta kafe kata bat ere egingo dugu. Bi 2011an sortu zen, Honorio Garziak sortu zuen proiektu hau. Kafetaza alboko kafetegian hasi zen bera tostatzen eta ikusi zuen espazioa oso limitatua zela eta toki hau sortu zuen bai tuestean, bai katan, bai produktu guztiaren kontrol hori eukitzeko espazio bat behar zuela, ez? Try Coffee Roastersen hainbat gauza egiten ditugu. Lehendabizikoz tuestea eta kafea saltzen dugu, bai granoan edo kontsumitzaileak eskatzen diguten bezala, eta gure kafetegietara zabaltzen dugu edo baita online saltzen dugu. Gero daukagu beste atal bat dala tailerrak eta kurtsoak. Multzo bada ez profesionalak, hau da, kata mundura zabaltzen diegu mundu berri batera eta ezagutaraztera zapore diferenteak. Baita dugu beste tailer bat, kafeen kasa deitzen dena, hau da, kafetera diferenteak erabiltzen erakusten dizuegu eta zer behar duzuen jakitea kafeon bat ondo preparatzeko etxean. Eta gero beste multzoa da profesionalei dedikatu, hau da, guk kafetegia ditugu eta behar duguna da gure produktua zerbitzatzen duten guztiak formazio bat eduki behar dute, ez? Jakin behar dute nola preparatu kafeon bat. Hemen daukat 4 kafe jatorri diferentetakoak eta bai fermentazio prozesu diferenteak erabili direnak. Hemen daukagu Keniako kafe bat, prozesu garbia erabili dutena. Hemen Etiopiakoa prozesu naturala. Costa Ricako kafe bat prozesu espeziala daukana eta esti beltza deitzen zaiona, hau da intermedio bat. Eta hemen azkenik Kolonbiako kafe bat naturalki prozesatua. Orain katarekin hasiko gara eta lehendabizikoz kafea xetu egin behar da. Txigortzen dugunean kafea oso importantea da tapatzea, zeren momentu hau oso kritikoa da, oso volatila da eta ez duguna nahi da aroma, fragantzia horrek joatea azkar, baizik eta gehien mantentzea tasan. Eta orain, fragantzia analizatuko dugu. Hasiko gara Keniako kafearekin, usaintzen, mugitzen dut ere, volatiliak irtetzeko, txokolatea, limoi, zapore horrek etortzen zaizkite burura. Hemen daukagu Etiopiako kafea, batez ere frutu gorriak eta moreak oso presente daude, arandanoak, pasak. Hemen Costa Ricako kafea, bai esti, bai piña zapore horrek etortzen zaizkite burura. Naranja eta txokolatea ere. Eta azkenik daukagu Kolonbiako kafea, naranja konfitatua, mango, marakuye, oso tropikala, oso konplexua da kafe hau. Momentu honetan aroma analizatuko dugu, hau da infusioa, bustita, hemen kostra txikitxo bat sortu zaigu eta hori aztertu behar dugu. Momentu honetan kostra kentzen gabiltza, honek dira grazak eta insolubleak, hau da posoak, eta honek ez ditugu nahi gastatzea. Nahi duguna da kafe garbia eta, ikusten duzuen bezala, koilara bat eta pitxer bat. Ni kafea ez dute edaten. Normalean, katetan bota egiten da, azkenean hainbat kafe ondoren kafeinak ere eragina du gorputzean. Gure kafe menuaren barruan 16 kafe ezberdin aurkitu alditzakegu eta bakotxa oso diferenteak. Ez dituzu aurkituko 2 kafe berdin.
ja azkeneko tazara heldu naiz eta analizatu dut gure kafeak eta berez mantentzen dutela bere kalitatea eta zapore goxo hori eta esperientzia hau benetan sentiarazteko gure tailerretara gonbidatzen dizuegu. Ongi izan, agur Joseba! Hau Painoa, zenbat ikasi deun, pena eseotia orkuku zaitzeko, eta egia esan dezun bezala nahi dunak, berta junda, goxatzia, ikastia, eta ze garrantzitsua da, hor kafian torrefaktuak eta bestiak eta historiak, egia esan, nundik handatorren, ze indun, egia esan askotan kafia hartzen deu, jakin gabe, eta hain desberdina dut eta hain goxuak, daztatu inbiar dela, zure gehien gustatzen zaizuna topatzeko, ez da? Bueno, hemen jarraitu behar dugu. Hemen txepa gaztela behitu, telebista mageiteu, ozgailioan sartu dugu, gogortu zaigu, eta hoen inbiar deuna da. Bitu, nik inbiar detena da, esnia epeldu bakarrikan, zergatikan, epeldu ostian, ingo deulako txokolatia bertan urtu, bale? Eta gero inbiar deu, edaria prestatzen jun. Ez da gala, misterio gehiagi, bakarrikan sartu behar dugu hor, eta birringailuan jarri martxan. Bitu, nahazu, aldiazu lagundu, aritz, ez da gauza asko, baina egon kendu, iriki, tori, eta hemen inbiarrezuna da, gelak sartu eta kafia sartu, bale? Eta, buelta eman, geho ondo itxi, buelta eman, da birrintzen hasiko gea, eta hoi, birrinduta da honean ja ondo oztuta, gainuntzeko nasketa sartuko jo. Bale, eta hemen esan deuna, badakizu txokolatia urtutzeko garaian, ez zaigula gustatzen gehiagi berotzia. Ordu ningo deuna da, esnia epeldu, epelian bi txokolatia botako eski jo, eta urtuta da honean, geho ja, nasketakin astuko dugu. Bale, eta nik pastela iriki behar dut, eta ea segertatze zaigun. Bueno, txokolatek barroa, oire bai, eta mingainan ebaten jarraitu behar dugu, bale? Bueno, txistuan aditu haiz, ez da? Bai. Txistu jolia esan dezun bezala leno, ez da? Asko ibili zehala. Noiz eta nola ikasi zenun txistua, eta zergatikan txistua zehazki? Bueno, lehen esan duan moduan, hasi nintzen dantzari moduen, euskal dantzak eta munduan, eta joan txistularia beti ez, eta herriko txistulariak, eta zornotza berezi da, ze ez dakizun, baina igandero, Bai. Diana edo ez, pasakailea, Diana ez, Eguerdiko amabitan da, baina Diana guk Donostien egiten duguna goizeko behatzitan, igandetan, baina bueno. Eta hori, orduen, antxe ikusten genuen duzan beti igandero txistulariak, eta grina sortu zan, eta pare bat urte zaiatu nintzen musika eskolan sartzen, baina plazarik ez, eta nolan, eta azkenean 8 urtegaz edo 9 urtegaz hasi nintzen txistua jotzen. 8 urte txokin, Ondo. Tilko eskorra nintzala. Eta gero txistuakin jarraitu dezu asko jotzen, ez da? Sus. Jopa, eman, bildurra, matek manek lazai. Utsi lazai hor. Ona. Vale, hor, helatu bat bezala ingo deu kafian, ikusiko zuen, ze gauza ona. Eta hemen inbiarretena nik, hau hartu, eta bestaldea pasa. Gatu ingo deu, bale, soinu gehiagiteuta. Hau, gelditu ingo deu, eta gio, dakatenian nasketa listo, berriro ingo deu. Eta zu jungo zea guain hemen nola apeldu zaigun, mango izun bingaina bat, eta nazten jungo zea, eta txokolate dana ondo urtuta da honean, abixatu eta elkartu eta beste golpe bat emango jo, bale? Bueno, eta txistuakin irakasleta dana zea, ez da? Bai, aritzen naiz Donostiako Udal Musika Eskolan, eta gero, hemenka ere ibili naiz, baina bain Donostian eta Lekeition. Ematen dut klaseak, osake, astero kilometro puska bat, bai. Alde batetik beste ibiltze zea. Hori da. Eta nola ibiltze zea, segunetan Lekeition, segunetan Donostin, nola kudeatzen dezu hori? Donostian astelen asteartetan klaseak ematen, eta bandan goizetan, udal txistulari bandan goizetan. Astearte eta ostegunetan. Eta asteazkenetan eta ostegun arratsaldetan Lekeition ibiltzen naiz. Nola emateik bizitzak? Ikeo badakite bai, talde badakazula, ez da? Musikeruana. Bueno, hori ya musikerua da, hori musikariak zea. Hori musikerua. Hori da. Zer da zehazki taldea? Ze talde, nola izena du? Kitxu taldea. Kitxu taldea, bale. Eta, guk egiten duguna da, kostaiaku, 7 urte daro guzia han hemenka gerra muten, eta, 7 urte ja ordun, zenba zeate taldean? Lau zeate, bale. Orokorrian, batzutan bost. Bale. Ze musika talde mota jotzen dezu bertan? Baiten dugu, ez dakit nola esan bez, baina, guk deitu egiten dutzagu kaleko euskal folka.
Vale, kaleko euskal folka, vale. Inglesez Basque Street Folk. Folk, ok, makei. Eta Vale, vale. marka hori sortu duen kamisetak ditugu, Vale. Basque Street Folk. Eta... Ze ona. Eta gero, bueno, jarraitu zu esaten, ze gauza gehiago dituzula. Bueno, hori, taldean barruan, egiten dugu taldean batzutan, barruan, bai, girotzen dugu batzutan, baina beste batzutan be, romeria, tankerakoa, eta orduen abeslaria dator, beti batzutan bost gara, eta beste batzutan be bai, dantza tailerrak eta emoten ditugu, hola, jeiztela izni estenatokitik, eta holako mikrofono batekin, urratsak abesten eta erakusten pixkat, eta girotzen. Aspertu ez zeat diten horren, ez da? Koladore txiki baten bila nire, baina hau ze bakarri topatu, ez dakat bestikan. Bueno, eta bertan, ze instrumento jozte dituzue? Nik txirula eta bomboa, Vale. txirula hau dala, txistuaren aldaera, baina iparraldekoa. Vale. Gero dultzaina, edo, bueno, Nafarroako gaita hori. Bai. Gero beste batek kaja eta txinda bat eta hola. Eta gero beste batek akordeoia. Bueno, kompletito. Giro eharra gartez hor duen, ez da? Esaten dugu folka egiten dugula, baina gero zuta garre eta olako behotzen dugu, Vale. Danetarik. Ze ona. Eta dena bertsioak egiten dituzue, edo zuen abestik ere bai badazkazue? Denak bertsioak. Baina, egia da, amaitu, kontzertuak amaitzen dugu zala, San Violetaren martxa, bakizu hau oskorrik ezagun egin eban eta, olako doinu horregaz eta gure bertso bateaz, pixka eta orkesteko gure burua, ez? Kitu da gure izena, eta hola. Eman, a ver, nola itezu, Zaten dugu, kitu da gure izena, laukote alrebesena, batzuk musikari zena, besteok tripak gizena, zornotzatik datorrena, alaituz triste dauena, zapatu zein martitzena, parrandarako onena. Kitu da gure izena, laukote alrebesena. Ona, oso ona. Babakazu, temazo bat, ona, oso ona, ona. Hemen ze pastele harrain deun, ama. Oen bagoa sedari honen bila, beste golpe bat emango jo bonei. Oidek, venga, eta beste golpetxo bat. Perfecto, haidek itxura hartzen hau. Bueno, eta nundik noa ibiltzen zeate taldiakin? Bueno, hau da honetan adibidez, Bizkaia eta Araba partien eta, bueno, Gipuzkoako leku baten beba ibili gara, baina Gipuzkoan gitxi. A ber, lortzen dugu merkatoa pixkat irekitzea. Hemendikan, oso ondo pasako zue, laukote honekin. Batzu musikoro eta bestia tripak izena. Ze honai. Eta, bueno, gitxi gora bera, 30 kontzertu edo badukagu zaurretik, osak, abuztuan bakarrik. 30 abuztuan, Zenba kontzertu eman dituzue ja? 300 inguru. 300? 7 urtetan, bai. Jo, katxi lamata. Nola orkestako zuzendari eta bestia, nola ematei bizitak, Gutxi loin da. Loite alde, galdetzen aldea. Bueno. Datak eta, nahi bat zuen, hortxe, sare sozialetan eukiko intugu. Vale, eta nondik noa ibiliko zaten sare sozialetan, nola topatu behar dugu? Kitu.ofiziala. Instagramen eta Facebooken. Kitu, teixakin da kaka de kilo? Bite. Bitekin, kitxu. Vale, ado. Bueno, hau ja itxura hartzen nahi da, Bai. Earra indio gaurkoan ebai. Beste pare bat golpe. Bani joa da lontzien bila. Eta ingo deuna da, hementxe jarri. Txukun, gero, ebai botako jau kakao pixkiat. Eta hementxe bilko. Bueno, eta zukaldia, ze gustatzen zeizu prestatzia launa konbidatua? Gustatzen esan dezu moldatzen zela zukalden? Zein dia zure errezeta erregina? Bueno, paella oso gozoa egiten dut. Paella? Osa, paelletan jutea ize baian, paella itea lagunekin, Batzutan, bai. Lasarena, soizatea hori, no? Vale. Batzutan jodeu, bitu. Bai, hane bai jodezue? Vale. Osa, paella eta zerren egiten dek? Bueno, normalean Itxaskiena. Ez aiz moz gelditzen, Ondo. Xibarita burua, bai. Xibarita, vale. Itxaski paella. Ona. Bueno, eta bestela denboa baldakazu ez dakit, pelikulak ikustea juteko, sinefilua zea, o ondartzaldea jutezea, o ze gustatzen zaizu? Bueno, gutxi. Egun libretan. Gutxi, ez da? Gutxi. Baina, bueno. Zuzendaria izatea polita da, baino gogorra, bai, Ordu asko bakarrik. Buru belarri. Bueno, launak, behitu ze biedari harrakin ditugun, kafe eta txokolatiakin, hemen kakao pixia bota dio, gaur kakaoa tope. Venga, eta horreire, berde pixka garriko jau, ezta? Bai. Hau xe adibidez, hemen, horrela xe, ezaier hori lagun. Gelditu aior. Bueno, eta zu txistu irakasle zehara eta txistulari aparta, nola dago txistularien arrobila Euskal Herrian?
Bueno, egia da, gitxi gauzela eta apurtxo bajala euki dauela, baina, bueno, nik uste dute txistuaren ikuspuntu hau modernizatzen da bilela asko, eta bakitu moduko gauzatan, eta, bueno, ikusten dozu, orkestakaz jotzen, eta gero eta esparruan hitzagoak dagoz, eta nik uste dut horrek egiten dauela apurtxo modernizatzea eta gaurkotzea instrumentua. Hemen dakazue gaztiak, bakizue, modernizatuta dago, etxea teatxian geldituko, opera olako gauza beharrak egiten baituzue, orkesta baten malin basa dute aritzekin ikasingo zue asko, eta heldu hau, nik bai, eta txintxin batekin bukatuko du saio hau. Mi esker horreoteatik, eta bakizue, asteburuan zornotzan, kiston tinglaua. Gora!